21 urteko ibilbideetan, Euskal Kazetaritzaren erreferente pinko bihurtu da, Ricardo Arregi Kazetaritza saria. Eta egun, euskarazko kazetari lanean sonamiko direnen da sinadura ezagunek jasoa dute sari hau. Iaz ospatu genuen sari hauen, 30. urteurrena, eta aurten jauzi kualitatiboak emateko une egokia zela iritzi dute antolatzaileek. Euskaraz bizi nahi dugulako. Indartsu ikusi nahi dugu euskara hedabideen eta komunikazioaren mundu gero eta zabalago honetan. Ricardo Arregi Kazetaritza saria helburu horren aldeko alde bat da. Erabaki dugu aurten bi sari osatzea Ricardo Arregi Kazetaritza saria. Bata, kazetaritza saria deituko dena, orain arte bezalaxe, eta bestea berria dena komunikazio saria. Kazetaritza saria berri emaitza eta kazetaritzaren ezaugarri eta irizpidei estuki lotua izango da. Kalitatea, berrikuntza eta eredugarritasuna hartuko dira orain arte bezala kontuan. Edozein euskarritako lanek izango dute saria eskuratzeko aukera. Prentsa idatzia, irratia, telebista, interneteko agerkari digitalak, baina beti ere kazetaritza lanak izango dira. Kazetaritzaren ezaugarri eta arauak betetzen dituztenak. Komunikazio sariak berriz, euskarazko komunikazioa molde eta formatu berrituetara egokitzeko bidean egindako urrats esanguratsu eta berritzaileak saritzea izango du helburu. Sari hau, komunikazio saria esan nahi da, berria da esan moduan, aurten emango da lehen aldiz, era guztietako narratibei eta komunikazioaren esparru zabaleko egitasmo pertsonal, kolektibo eta enpresarial guztiek dute tokia sari honetan, baita unibertsitateetako komunikazio ikasketetarako gradua mailako proiektuek ere, eta saria erabakitzeko irizpideen artean, edukiaren kalitateaz gain kontuan hartuko da sarituko dena berritzailea modernoa eta formatu berriren baterako egina izatea. Berrikuntza hauekin gatoztelarik mezu bat eman nahi nuke. Komunikazioaren mundua ikaragarri zabaldu da. Zabaldu da formatuetan, zabaldu da euskarrietan, zabaldu da moldeetan eta komunikazioa bera sortu eta zabaltzeko moduak eta formatua aldatzearekin batera komunikazio hizkera berriak ere sortu dira. Guretzat oso garrantzitsua da kazetaritza bere ezaugarri propioekin eta oso garrantzitsua da euskarazko kazetaritza sendotzea. Horregatik eusten diogu kazetaritza sariari. Proposamenak aurkeztu daitezke irailaren 16 arte. Nola, Andoaingo udalera posta arruntez bidaliz, edo Andoaingo udalera bertan aurkeztuz, edota baita ere egin diteke helbide elektroniko batera bidaliz. Helbide elektroniko hori da RAKS, Kazetaritza sariaren aplikazioa da, rax@andoain.eus. Aurten lehen aldiz, finalistak izango dira. Bi sari esan dugu direla, sari bakoitzeko 4 finalista izendatuko ditu gehienez ere, epaimaian. Lauko astean, emango dira ezagutzera finalisten izenak. Nortzuk diren finalistak. Eta azaroaren amaieran, izango denez, sari banaketa ekitaldia, finalistak bertan direla egingo den sari banaketa ekitaldia, ekitaldi horretan emango dira ezagutzera 8 finalista horien artean, azkenean, epaimaiak, saridunei dagokienez hartu duen erabakia. Sari izango dira. Kazetaritza saria irabazten duenak 9.000 euro garbi jasoko ditu, eta Xabier eskultoreak kazetaritza sariko saridunentzako beren beregi sortutako egindako irudia. Komunikazio saria irabazten duenak ere gauza bera, 9.000 euro garbiak, eta Xabier eskultoreak beren beregi saridunarentzako egindako irudia. Eta finalistei, kasu honetan 6 finalista geratuko dirateke, 2 saria eskuratuko duketenez. Finalistei, Xabier Lakak, kazetaritza sarirako sortutako irudiaren serigrafia jasoko dute.